ongi etorri dan hori. Edortak aurreratu den mesala, egingo ditugu 5 elkarrizketa solasalditxo, eta hau da, horietatik lehenengoa, guraso lagun eta bidaide da, Andoainen okerrezpanago hartzen duen izena, edo, bueno, dago, ez? Bidaide bada ondo. Esan ez duen gauza bat da, solasaldi elkarrizketa hauen tartea 15 minutukoa dela, horrela nahi izan dugulako, dinamiko izan dadin eta denek euki dezaten beraien esperientzia partekatzeko aukera eta gero azkenean talde lanak eta egiteko. Bueno, hastera goaz, beraz, esan bezala, guraso lagun eta bidaideri buruzko lehenengo elkarrizketa txoa da. Sarrera bezala esango dut, aspaldi, nuk esango nuke 20. mendean, enago seguru aurkeztu zela 21. mendeko Euskararen txostena, eta bertan aipatzen zela Euskararen etorkizuneko egoeraren gakoetako bat izango zela de ereduetan batez be eskola eta ikastoletan eta euskaldunutako hoiek famili bat eratzen zutenean egingo zuten hautua, hizkuntza hautua, eta horretan gabiz. Beraz, esanik ez dago oso garrantzitsua da familian egiten den hautu hori euskararen hizkuntza guztien kasu honetan euskararen transmisioan eta horri buruz ari gara, bai? Noski, horrek esan nahi dugu eskatzen du bai familiaren konpromisoa eta implikazioa. Horretarako antolatzen dugu hain zuzen ere guraso lagun. Familia barruko transmisioan eragiteko. Oraindik jauzi hori egin ez dutenentzat ere aukera bat da beste batzuekin aritzeko eta sarea trinkotzeko, zabaltzeko eta trinkotzeko. Eta azken batean hori da gakoetariko bat. Gurea ez da bakarrik mintzalagunak antolatza, guraso lagunak antolatza, bai. Eta beste barik, horretarako gaur gurekin daude Noelia, zuen eskumatara, Noelia Lataburu, Andoaingo eta Anoetako dinamizazio lanetan aritzen da, Ainara Loiarterekin batera, eta zuen eskerretara Josune Garzia de Bikuña, Lautadako dinamizatzailea, Lautadan, Araian, Durantzin eta Gurainen aritzen da. Launa galdera dauzkat prest zuentzako, baina, luzatzen gara, esango egute, luzatzen bagara, beraz, aurrera. Lehenengo galdera, Josune, zuretza da. Mintza praktika taldetan asteroko dinamika egoten da, baina guraso lagunen kasuan ez da hala izaten, ezta? Berezitasun batzuk badaude. Bai, gurean behintzat hasiera batean bai planteatu zen guraso lagun taldeen dinamika berbalagunen berdina izatea, baina konturatu ginen, errealitatea beste badela, gurasoek eta umek 1000 kontu dituztela eta oso zaila izan zen astero bilduko zen talderik sortzea. Horregatik hasi ginen egiten, hilabeteko ekintzen bitartez nolabait, guraso gazte horiek erakarri eta hortik pixkanaka dinamika bat sortzen hasi ginen, bai. Eta haiekin batera ekintza horiek planteatzen, plangintza txiki bat egiten, eta nolabait gure ganatzeko hori hilabeteko planteamendu hori egin genuen. Ondo. Eta hori aparte pasaportea ere sortu zenuten, ez da? Azaldu aldi guzu zer den? Bai, hori, hasiera batean, hilabeteko ekintza solteak egiten genituen, eta, duela urte asko koordinatzaile nintzen beste proiektu batean aisialdian, eta burura etorri zitzaidan han erabili genuen teknika bat, eta izan zen nolabait, pasaporte bat sortzea fidelitate bat edo, lortzeko familia hoiekin. Orduan, pasaporte hori horretan planteatzen da ikasturteko plan bat, egitarau bat, eta gure kasuan egin genuena izan zen mundutik bidaia bat, bai? Orduan, hilabetero herrialde bat bizitatzen genuen, eta horretan eskulan bat, edo kantak, edo dena delakoak planteatzen genituen mundua ezagutzeko. Orduan, ume bakoitzak pasaporte hori, edo familia bakoitzak pasaporte hori izango zuen, eta ekintzetara etortzerakoan jartzen genion markatxo bat, bai. Ideia zen pasaportea osatzen zutenei, gero ikasturte bukaeran oparitxo bat edo egitea. Kontua da, gero praktikan hilabete batzuetan jende asko izan genuen oso fidela, baina eguraldi onarekin hasi ziren faltatzen. Baina, familia bat egon zen osatu zuenak, oso fidelak zirenak, bi ume eta ama eta batzuetan aita, eta orduan ikasturte bukaeran dantza plaza bat egin genuen denok elkarrekin, eta bertan opari eman zitzaien, pixka bat bestek ere ikusteko zein zen helburua eta batzuk lortu zutela, ez? Ondo.
Bueno, zuen kasuan, Noelia, egoera oso desberdina da Lautadakoa eta Andoaingoa, ez? Andoainen, printzipioz, ustez, eta hala da bebai, Euskaldun kopuru handiagoa da, herri handiagoa da bebai, baina zuek ere ikusi zenuten guraso laguna martxan jartzearen beharra. Lehenengo galdera, obioa da, zer gaiti, zer dela eta? Bai, bueno, akaso ezagutza bai, baina ikustezan erabileran ere, bazegoela zer hobetua, udaleko ordezkariek kezka hori azaldu zuten, parkeetan eta patioetan erdera gehiagi entzutezala, eta bildu ginen, esan behar da, hau martxan jarri zanen ezainara ez biok ez geundela dinamizatzaile, baina aurreko dinamizatzailea bildu zan herriko ikastetxeekin, 3 ikastetxe daude, publikoa ikastola eta gero kristau eskola, eta denetan ere kezka hori azaldu zuten, eta orduan elkarlanean erabaki zan aurkeztu zen guraso lagun, eta erabaki zan martxan jartzea. Eta guraso horien perfila, soslaia edo profila zein da? Badago profil konkretu bat? Bueno, bide lagunak, azkenean Euskalduntzarak, etxean ere euskaraz aritzen diranak, eta bidelariak bagian, umeari lehenengo hitzoiek euskaraz esan bai, baina gero gurasoen artean, normalean, aita eta aman artean, erderaz aitzen dianak, eta beraien lagun artean ere gazteleraz aitzen dianak. Ondo. Halako batean zuek izan zen duten, lehen Josunek aipatu den pasaportearen berri uste dut, ezta? Eta hasi zineten hori aplikatzen, ez? Nola egiten duzu? Eta zergaitik ikusi zenuten horren beharra edo zuetu zitezuen polita edo analakoa? Aurreko dinamizatzaileak Josuneren bitartez okerez banago, Ermuako topaketan pasaportearen berri izan zuen, han Josunek azaldu zuen, eta oso ideia polita iruditu zitzaion. Guraso lagun nahiko ahul martxan jarri zan, baina nahiko ahultzeon jende gutxik eman zuen izena, eta nahiko etzi joan oso ondo, eta indartzeko aukera ona ikusi zan, jarraipen batzorden planteatu zan, eta ideia asko gustatu zitzaien jarraipen batzordekoei, eta uda horretan ekintza sorta horiek lotu, herriko eragileekin hitzein ze ekintza egin zitezken adosteko, eta ekintza sorta bat osatu zan, eta ia martxan jarri zan 2015 urtean. Eta pasaportetik gero bidaidera, ez? Egiten dugu jauzi, ez? Pentsatzeko, nola funtzionatzen du? Funtsean Josunek azaldu duena, gauza bera da, baina lehenengo ikasturte hori pasazenean, 15-16 ikasturtea pasazenean, oso arrakastatxua izan zen, guraso pila batek parte hartu zuen euren umeekin, egia da guraso lagunek ez zuen engantzatu, baina pasaporteak bai, baina bukaeran balorazioa gintzanean, jarraipen batzordean eta komentatu zuten agian jendeak ez zula oso ondo ulertu pasaportearen kontzeptu hori, ez? Gurasoek euskerara egiten duten bidai hori, eta bidaia kidea izatea bidai horretan, eta hitz joku horrekin proposatu zen bidaide. Eta orain, gaur egun horrela bidaide. Horrela geratu da. Ez dakit denbora zelan gabizen, azkenengo galdera bi badauzkate egiteko behintzat, zuei. Josune bat, zuek gaur ez duze pasaportea egiten, ez? Baina alanda guztiz ere gurasoentzako eskaintza bai maitentzen duzu, ez? Bai, 2 urtez edo pasaportea egin genuen, funtzionatu zuen bitartean, baina kontua da Lautadan 3 herri nagusitan ibiltzen garela, bai, orduan egiten genuena zen herri bakoitzean eskaintza hori. Orduan hilabetero 3 herrietan 3 ekintza desberdin edo berdinak, baina bakoitzean berea. Gero momentu batean horre planteamendu aldaketa bat egon zen eta Lautada izaera hori eman nahian hasi ginen egiten hilabeteko ekintza herri batean hilabete batean, hurrengoan bestean, eta horrela, bai, rotazio moduko sistema bat. Orduan, azken urtean horrela ibili gara, eta aurten berriro ere ari gara saiatzen herri bakoitzean eskaintza egiten hilabeteko ekintzak eskainiz, baino, bai ari garela nolabait guraso gazten sare bat sortzen haiek izateko ekintza horien bultzatzaile edo sortzaile. Orduan, probatzen gauza desberdinak eta momentu batean funtzionatzen duenak, hurrengoan ez. Orduan beti asmatzen eta sortzen ibili behar. Eta bada birgentea. Bai, ibiltzen da. Orain justu ikasturte hasieran gabiltz, adibidez gaur bertan eta datorren 2 ostiraletan familia transmisioan eragiteko tailer batzuk antolatu ditugu, gaur Agurainen, badaude 15 bat lagun,
datorrenean Araian, urrengo Andulantzin, eta bueno, horretan ari gara, eta hortik ere gure asmoa da izenak lortu eta jende hori erakarri urrengoetan ere haiek izan daitezen sortzaile edo antolatzaile nolabait. Ondo. Zuen kasuan, Andoainen talde motorra deitzen den gauza bat ere, badaukazue, zer da? Bai, bueno, talde motorra azken batean da mintzalagun batzuekin osatutako talde bat, aldin behin elkartzen geha, iruilez behin edo, haikin, eta ekintzak eta pentsatzen ditugu. Azkenean, elkarlan baten aitzeko, beraiek proposatzen dizkigute, eta gero, egingarriak direnak txertatzen dira urrengo ikasturteko ekintza sorta horretan. Ondo. Ni bueltatuko nintzateko, aprobat hasiera bai, eta ja zuei galdetu zergaitik uste duzuen beharrezkoa dela guraso laguna bezalako proiektuak. Eta zuen iritzi pertsonalean zergaitik dan beharrezkoa, zer ikusten duzuen, zer ekarpen egiten duen? Ezinbestekoa da azkenean gure umeiz hizkuntza ohiturak transmititzen dizkiegun, eta argi dago, nik uste guraso lagunen parte hartzen duten gurasoien umeek ikusten bali maute, amak edo aitak batez ere etxean egiten ez duen horrek esfortzu bat egiten badu, astean behin gelditzen bali bada, hor ere ari gara mezu bat bidaltzen ume hori ez da, gure etorkizuna izango diren horiei, eta amak edo aitak egiten badu, nik ere egin dezaket, eta zentzu horretan. Bai, berak esan duenarekin ados, eta horri gehituko nioke, adibidez gurean, behintzat, kaleko hizkuntza orain arte behintzat gaztelania izan dela, orain aldatzen ari da, zuk hasieran aipatu duzun ikastolako lehenengo ikasle izan ziren horiek orain guraso dira, baina orain direk ere haien arteko harreman askotan gaztelania ez ematen da. Orduan, espazio horretan behintzat ere umek ikusten dute gurasoen arteko harreman hori ere euskaraz izan daitekela, eta hori gero kalera eramaten da, hor sortzen den harreman euskaldun hori, gero kalean ere nolabait islatzen da, eta hor ere pauso bat ematen da horretan. Ez da egit. Ondo, ez. Eskerrik asko Josune, eskerrik asko.